Beste artikulotxo bat irakorri eta inpresio batzuekin konpartitzera nator. Izenburua Tendinopathy. Is imaging telling us the entire story? Spoiler pixkatein da, no. Evidentemente horixe da, erantzuna, baina bueno. Lehendik genkixan gauza bat esaten badezku be, hainbeste ñabardura importante moten dira eta bueno, niri bintzat, zeo zer ikasteko balixo izan dezta. Laburrian hori, izenburuari erantzun da, artikulu honetan, berresten da, egitura aldaketak, eta minan arrazoia ez dirala berdinak. Eta ekografian, resonantzia magnetikuan, agertzen dira zen ustezko distorsioak ez datozela, ez dirala zetan bat etorri behar, guk gure pazientiak bakan klinikiekin. Gero bereizketa bat, autoriak bereizketa bat eitzen dabe, nahikoa kalkanazte dao tendinopatia eta tendinosis berbekin. Honetxek nahaztian erabiltzen dira, batzutan bata bestia ordezkatzen dago, eta honek argi ikusten dabe tendinopatia izango litzakela hasierako fase, mindutako edo lesinuan instaurazio fasian daun sintoma edo kuadruari, eta tendinosis berbia erreserbain biako litzake ja endekapen signuak daozenerako, fibrak degeneratzen azten tiranerako. Batez be, tratamientua be, pixkat desberdina izango dalako. Tendinosis fasian lau fenomeno deskribatzen dira bebai, beti be irudi frogei behira, ezta? Zelula proliferazio bat, tejiduan desorganizazio bat, neovaskularizazioa edo baso sanguineo barrixak sortzia, eta laugarrena etenak. Horrek izango litzake bai, ekografikoki edo resonantzia bitxartez ikusten diran arazuak edo signuak. Baina esan dako moduen, ez datozela zetan bat etorri behar kuadro klinikoakin. Gero, aitzatzen badabe bai, artikulu honetan, resonantzia magnetikuak sensibilidade eta espezifizidadia bixak dakazela altuak. Izan be, sensibilidade eta espezifizidadean asuntua bai da pendiente daun gauza bat, irudi frogekin, ezta? Ez da problemia batez beda tendinopatia zer dan eta zer estan determinatzeko gold estandarrik ez da hola. Eta beraz, gatsa da irudi froga horretxetan agertzen den hori klinikan irizpide bakarra ez da honez, klinikiakin alderatzeko. Esan du, resonantziak bixak ditu altuak, eta ekografiak ostera, sensibilidadia altua bai, baina espezifizidadia bajua. Honek esan gura dau positibo faltzu asko emoteko arriskua dakala. Azken finean, honekin lotuta bebai, interpretazioa gaur egunean irudi frogen interpretazioa subjetibua da. Eta hori da pendiente daun gauza bat, subjetibotasun hori zeo zelan, froga horretzen bitxartez dato konkretuak edo neurgarrexak neurtzia objetibo hori dutz, ezta? Horretxik garatzen diar du adibidez ekografian teknika diferentiak, eta ez da ekoelastografia uste dut izena dakana, da horrek pixkat neurgarrexeua dira irudi hutsa ikustia baino. Eta hori, zertarako balixo dau? Zertarako balixo dabe irudi frogak? Diagnostikorako ez. Pronostikorako be gitxi. Eta lesinuen jarraipenerako inkluso be ez dabe balixo. Ze askotan, gehixenetan, praktikamente guztietan gertatzen da, pazientian evoluzio klinikua hobia dala, hobetzen doia pazientia, baina irudi frogetan ez dago ustezko evoluziorik. Orduan, horretarako be, jarraipen baterako be, ez tezku balixo.
Bai balixo esku ostera, eta artikulu honetan alan azpimarratzen da, diagnostiko diferentziala eitzeko. Hau da, patologia bat badao, eon, eta zer da, edo, ze abizen ipintzen detzau patologia honi, tratamientua hobeto zehaztu izateko. Horretarako bai balixoa, ondo gainera. Eta baitxabe portaera normala aztertzeko. Hau da, tendoi batek kargian aurrian izaten daben aldaketa, izaten dituan aldaketa normalak, ezta? Zer da normaltasuna, tendoian kalibria zenbat aldatzen da, kargiakin relazioa eta zera. Hau, lesinuekin be bada oserik zehozelan lotuta, baina izango litzake lesinuen prehistorian, ezta? Ulertzeko batez be zelan garatu leiken, bide horretatik edo nundik etorri leiken lesinuen. Pronostiko modura ez, baina bai ulertzeko lesinuan bilakaeria. Beraz, enekan ni esperantza hundirik artikulu honekin, nik ez dut erabiltzen, eta ez dakat erabiltzeko asmorik ekografiaz gidatutako teknikarik, baina bai balixo esku, jakitzeko zertarako erabili, eta zertarako deribabin geinken, edo ez, imagen frogetara. Irakorri zuen, merezi daueta.